Akademia. Horrela esaten diegu eskolaz kanpoko irakaskuntza zentro pribatuei. Baita unibertsitateko irakasleek osatzen duten komunitateari ere. Baina izena pixka bazarragoa da. 2400 urte inguru. Platon filosofoak haren eskolari eman zion izena da. Akademo heroi mitologikoaren omenez hautatu zuena. Eskolaari jarritako izena guganaino iritsi da. Baina baita bertan Platonek zabaldu eta garatu zituen ideia askoren oihartzuna ere. Platon Atenasen jaio zen, Kristo aurreko 427. Urtean. Greziako zibilizazioa aurreratuan familia beratxako kide bati zegokion heziketa jaso zuen. 20 urte zituenean ezagutu zuen Sokrates, eta liluratuta bere ikasle izatea erabaki zuen. Filosofia eta egia aztertzea izan zen ordutik aurrera bere eginkizun nagusia. Demokraziarekin kritikoa izan zen Platon, baita garaiko iritzi sortzaile nagusi ziren sofistekin ere. Oratorioaren artea dominatzen zuten sofistek, eta dekadentzia garaian zen greziar zibilizazio hartan, dena erlatiboa zela argudiatzen zuten. Platonek kontrara, kaosean ordena ezarriko zuten egiak bilatu zituen, baita ongiaren ideia behin betikoa ere. 40 urte zituela zabaldu zuen akademia izeneko eskola Atenasen. Politikari eta gobernari izateko bidean zirenak ez zituen bertan. Aristoteles filosofoaren irakasle izan zen besteak beste. Sokratesek bi iritzi kontrajarriko elkarrizketa edo dialektika erabiltzen zuen bere ideia garatzeko, eta Platonek teknika hori bereganatu zuen. Are gehiago, Platonek haren testuetako pertsonaia bilakatu zuen Sokrates. Testu hoietan garatutako pentsamendua lau oinarri nagusitan bana daiteke. 1. Dualismo ontologikoa, zentzumenen mundua versus ideien mundua. Platonek ikuspegi dualista defendatzen du, eta bitan banatzen du mundua. Zentzumenen mundua zentzumenen bidez ezagutzen dugun mundua da, gauza materialek eta gure uste edo iritziek osatzen dute. Mundu hori osatzen duten objektuak aldakorrak dira, mugimenduan daude, eta beraz objektu hoien inguruan baieztatu dena ez da sekula behin betiko egia izango. Platonek ez du ukatzen zentzumenen mundua badenik, aldarrikatzen duena da hain zuzen, aldakorra eta imperfektua den heinean, ezin garela berataz fido. Zentzumenen munduarekin kontrajartzen duena ideien mundua da. Arrazoimenaren eta adimenaren bidez ezagutzen dugu, eta hori da egiazko mundua. Ez dago espazio edo denbora jakin batean dauden objektuen menpe. Ideiak perfektuak, aldaezinak eta iraunkorrak dira. Adibide erraz batekin azal daiteke. Zalditxakin bat zentzumenen bidez aztertuz gero, aldakorra izango da beti. Zahartu egingo da eta gero hil, eta inguruak baldintzatuko du bere portaera. Zaldiaren ideia bera ordea, egia erabatekoz osatua dago. Zaldiaren ideia ez da zahartzen, ez da aldatzen, aldaezinak eta zalantza ezinak diren ezaugarriak ditu. 2. Dualismo epistemologikoa. Iritzia versus ezagutza. Mundua bitan banatzen duen moduan, gauza bera egiten du Platonek ezagutzarekin. Bi mota bereizten ditu. Lehena, iritzi hutsa edo toxa. Zentzumenen bidez lortzen duguna da edo gure tradiziotik datorrena. Bestea aldiz, epistemea edo benetako ezagutza da, arrazoimenaren bidez eskuratzen dena. Filosofoaren zeregina benetako ezagutza hori lortzen saiatzea da. 3. Dialektika edo aitzuloaren alegoria. Dialektika da Platonek ezagutzara hurbiltzeko proposatu eta erabiltzen duen metodoa. Galderantzunetan edo elkarrizketan oinarritzen da. Iritziak eta usteak aztertu eta proban ipintzen dira justifikatuta aldauden ikusteko. Hori egiterakoan, justifikatu gabeko iritziak alde batera uzten dira. Azterketa hori gainditzen duten iritziekin egingo da lan hortik aurrera. Pixkanaka iritzi zuzenak pilatu eta egiara hurbilduz. Metodo horri segika ongia ezagutzen saiatzen da. Aitzuloaren alegoria erabiltzen du Platonek prozesu hori azaltzeko. Aitzuloan lotuta dauden gizakiak irudikatzen ditu. Haien atzean sua dago, eta gizaki horiek su horrek eragindako itzalak besterik ez dituzte ikusten. Aitzuloa gure hirien edo gizartearen metafora da, eta gizaki horiek gara gu. Itzal horiek aldiz guk zentzumenen bidez jasotzen dugun hori dira. Iritzi hutsak, ez ordea benetazko errealitatea. Aitzuloko gizaki batek askatzea lortuz gero, alde egiteko erabakia har dezake. Kanporaino heltzea ez da erraza ordea, izan ere gizaki horren begia ez dago kanpoko argitasunera ohituta. Horregatik bidea zaila eta neketsua egingo zaio.
Hori da Platonen arabera ezagutza lortzeko bidea. Lehenik askatu egin behar da bat iritzi utxetik urruntzeko, eta gero aitzulotik ateratzeko bide luzea eta malkartsua egin behar du dialektikaren bidez. Soilik horrela iriz daiteke ongiaren ideia ezagutzen saiatzera eta zuzen jokatzera. Lau, dualismo antropologikoa, gorputza eta arima. Gizakiare bi osagaitan banatzen du Platonek, arima eta gorputza. Arima betierekoa eta hilezina da. Gorputza aldiz, hilkorra, arimaren kartzela edo hilobia. Platonen arabera, arima gizakia jaio baino lehen ere bada, eta hilostean berriz haragiztatu daiteke. Hil eta jaio gorputza egiten da soilik. Arimari hiru zati edo funtzio aitortzen dizkio. Lehena funtzio arrazionala da. Gizakiaren gaitasun gorena ordezkatzen du. Pentsatzeko gaitasuna eta ezagutza ditu oinarri. Bigarrena, funtzio oldarkorra da. Txarrak diren gauzei aurre egiteko eta ona dena defendatzeko ausardia da bere ezaugarria. Hirugarrena azkenik, funtzio irritsua da. Plazera, mina edo bizirik irauteko sena dira bere ezaugarri, eta ondasun materialekiko pasioa sentitzen du. Hiru funtzio hauek duten pisuaren arabera erabatekoa edo bestekoa izango da gizaki bakoitza. Platonen arabera, ongi jokatzea ezagutzaz jokatzea denez, funtzio arrazionala da beste biei gailendu behartzaiena egiara iritsi eta ongi jokatu ahal izateko. Hortaz, gobernari izango direnek ezaugarri hori izan behar dute. Hauek dira laburrean, Platon filosofo greziarraren pentsamenduaren oinarriak. 2400 urteko bidea egin du gizakiak ideia hauek idatzi zirenetik. Atera gara honezkero aitzulotik? Edo hormako itzalei begira gaude oraindik?